Hombre! Berra! Aspaldiko! ¿Cuánto tiempo? ¿Qué tal? Euskal Herria itsasora begira dagoen herria da. Herri itsastarra. Barnetik kostaldera. Lotura askaezina. Urteetan izan da horrela. Eta gaur ere hala izaten jarraitzen du. Basoak eman dio itsasoari. Gatzak bidaiari. Burdinak ontziolei. Eta noski, itsasoak eman dio herriari. Abentura honek bi garai ezberdin batzen ditu. Euskal Herriko gure kostaldea itsasoarekin izan duen hartu emana azalean jarri nahi dut. Gure kostaldeko herri ezberdinak batu nahi izan ditu, ibilbide batean, txirrindarekin bidaiatu eta itsasoa nunbait sentitu baita, ez? Bai kostaldeko herrietan zein barneko herrietan, ez? Garai hartako bizimoduak, garai hartako itsasoarekiko harremana hartu emana eta hori jaso nahian. Bai, niretzat, bi garai desberdina dira, ura noski duela 5 urtekoa ezingo dugu bizi, irudikatu egin beharko dugu, eta orain aukera izan dugu, oraingoa, presentekoa bizitzeko. Garai hartan izandako hainbat jarduera, desagertuta zeuden gaur egun, baina poliki-poliki aidea horiek berriro sortzen. Adibidez ikusi du nola, pagatza nola egiten nahi den garai hartan bezala, edo itsasontziak nola egiten den garai bezala. Askotan pentsatzen dugu Euskal Herriak bere kultura eta bere hizkuntza eta gorde baditu izan dela itxita egon delako, ez? Ez ziren etorri erromatarrak, kanpoko eraginik etzen egon, eta hori ez da hala, ez? Ikusi dugu itsasoari esker edo itsasoak edo geografiak behartuta euskaldunak atera zirela oso goiz kanpora, lehenengo globalizazioetan ja han zeudela euskaldunak, eta nik uste dut mestizaje hori edo kanpoko kulturekin izan duen harreman horren zantzuak oso presente daudela paisaian. Adibidez, Itziarren santutegian orain dela gutxi arte inuiten kaiak bat zegoen han eskaintza bezala, ez? Bazeukaten harremana Ternuarekin, Groenlandiarekin. Intentzio jakin batekin eta ginen horren bila. Nik balian jarri nahiko nuke bidaia beraren intentzioa. Bazegoela nolaiteko grina, itsas kultura jasotzeko, garai hartako pixkat bizimoduak jasotzeko eta bar eta bar. Horra adibidez jo ikusi genuen, ni horren bila joan nintzen, ez? Zer dagoen gaur egun, kanpotik etorritako gauzenak, ez? Eta hori oso presente dago. Ezpeleta, itsaso zona horretan ikusi genuen piperra nola sartu zen, Europako lehenengo artoa nola landatu zen inguru horietan,
txokolatea, guretzat bertakoak eta betikoak diren produktuak izan dira kanpotik ekarritakoak, eta oso goiz gainera Euskaldunek haren ezagutza egin zuten. Ameriketako Orange.fr biderik ez zuten hemen bizitzeko, aldeuntan bizitzeko. Muchas de estas cosas que hoy veis por la carretera cuando venís pedaleando, en este caso con esta vuelta que estáis haciendo, efectivamente tienen esa segunda lectura, pero que, como digo, es una segunda lectura que hemos perdido, que hemos olvidado muchas de las creencias que tenían nuestros antepasados, los que han venido antes, los marineros que han estado antes, pero también de sus supersticiones, de sus actitudes, y entonces nos encontramos con una serie de elementos, por ejemplo, que me comentabas ahora en la costa, que son elementos que en realidad tienen una significación, pero que ya no sabemos leerla. Antiguamente cualquier marinero sabía que una ermita colocada en determinado lugar, por ejemplo, y pintada de blanco, era una referencia para la navegación. Y además no solamente era una referencia a la navegación, sino que el santo que estaba dentro era un santo que le protegía, porque era un santo o una virgen o una santa de advocación marinera. Orain dela urte askotako globalizazio horrek baita ere, beste kulturekiko errespetu baita ere zor diegula, ez? Azkenean gu garena besteengandik baita ere jaso degulako dala, ez? Da orduan, pixka bat orain datorren globalizazio eta orain datorren jendetza gure herrira baita ere, beste modu batea ikusi o ikusarazteko baita ere balio izan dezakela bidaiak, ez? O bidaia daukan intentzioak. Jo hi ha hagut una cosa que m'ha agradat, que és que potser vinguin des d'una cultura externa a la basca, vull dir des de Catalunya, que tenen una visió molt diferent, una relació molt diferent entre el mar, perquè al final allà també hi ha el mar Mediterrani. És veritat que aquí es viu diferent. I llavors amb tots aquests petits moments de... quan anàvem parant a veure algunes... que ens venien a fer algunes explicacions, algunes xerrades, doncs sí que era interessant veure la diferent relació que hi ha hagut en aquest país respecte al mar amb altres llocs de la mateixa península, al final, que tampoc estem tan diferents. Galdera guztiei erantzunak bilatzen saiatu gara. Abentura, edo hobeto esan da, privilegiatuen bidaia honek eman digu aukera Euskal Herria zeharkatzeko, ezagutzeko, Euskal Herria itsastarra aldarrikatzeko. Bizikletak ematen diguna da, geografia guk gure gorputzarekin ulertzeko modu bat, ez? Gogoratzen bazarete, Getaritik irten ginenean, atera ginen kriston aldapa batean gora, ondo kostata, gero kaltza zati batzuk egin genituen bizikleta zibiltzeko zailak zirenak. Eta nik hor ulertzen nuen, ia fisikoki, ze zaila zen garai hartan lurrean mugitzea, gure kostan barrena mugitzea. Nola, itsasoa bidea izan zitekeen, erosoagoa lurra baino, eta nola horrek bultzatu zituen euskaldunak itsasora, ze barrukaldera oso zaila zen, eta itsaso aldiz, guretzat orain igual mehatxua edo arrotza dena, garai hartan bidea izango zen. Bai, ariotatik ikusi dut, garai hartan errezagoa izango zela 10.000 kilo merkantzia itsasoz mugitzea errezagoa, 10.000 kilo gatz ekartzea adibidez, Añanatik kostaldera baino. Ni bizikletan oso ohitua ez negoen ibiltzea, ez? Eta nahi bai eman ditela, ez, lurraldeekiko golako gertutasun bat, nik mendian ibiltzen naiz, baina bestela mugitzeko, kotxa erabiltzen dut, ez? Orduan, neurri horietan mugitzea lurraldea, velozidade bat badaukazu, baina gertu zoaz, eta dena oso gertu daukazu, eta paisaia indesberdinak ikusteak eta bizikletan niri beste sensazio bat, beste esperientzia bat eman dit, orain arte ez neukana, eta egia esan oso erakargarria da, eta oso zabaltzeko modukoa eta animatzeko modukoa.
txirrindabeak jarrera jakin bat eskatzen du, ez? Aldez aurretik zu prestatzen zenan goizean eta bar, zure burua ja badakin nonbait, hanketako minan goala, izerdia, sufrimenduan goala, eta guzti horrek baita ere jarrera bat aldez aurretik eskatzeu, eta denboraren balioa baita ere, ez? Denboraren erritmoan uste ezberdina dela. Netzako erronka bat izan da. Ni txirrindan ibilitakoan nintzen, aspaldinez, eta berriro izan da txirrinda hartu, baina bizitzaren aurrean ere beste realitate bat ezagutzea. Orduan, netzako bi bidai izan dira. Bat guztiok esan dezutena, eta beste bat onartzearena, txirrindak berak suposatu dizun denboraren pausarekin, zuk beste muga batzu dituzula, nila ez naiz leheno nintzena, oain beste bat naiz, baina gaiz naiz aurrera egiteko beste modu batean, beste martxa batean. Eta, bai, nik izan ditut sentimentu gazi-gozoak. Ordunetzako oso asko ukitu nauen historia izan da. Ni aspaldi ibili gabe nengoen, baina bizikletak ematen du abiadura egokia, ematen du ere lurrarekin harreman zuzena, erortzen bazea gehiago. Eta gero egiten da aire librean, intemperian. Eta horre bakoitzak jaten du bere neurrian. Euria, haizeak, kaskabarrak, lokatzak, jartzen zaitula zure bidean. Hori ez da gertatzen barnean indor egiten dian kiroletan. Bizikletak ateratzen zaitu, garai hartan bezala, ala intemperie. Eta gugen den erosotasunetik gertu. Baino hortik zehar. Eta uste hori ona dela, bizikletaz viaje bat egiten badezu bakarrik eta baldintzago horretan, seguru asko beste norbaitez berdina etorreko zea etxera, baino beste modu bat ikusiko dituzu gauza. Azkenean, bizikletak baita ematen duen aukera, ez da bakarrik lurraldearekiko gertutasuna, baizik eta zure buruarekiko gertutasuna, eta da, kilometro asko dira eta asko bakarrik egiten dituzu. Naiz eta taldean jun, eta naiz eta ondoan Josu euki hitz egiten pixkat animatzeko, ez? Azkenean, zure buruakin, eta zure limitenkin, eta zure hausnarketekin, eta zure zagitez, etortzen zaizkizun gauza guzikin, eta horrek ere asko aberazten duela. Ez daukagula, gure gizarte hontan, o garai hontan, o behintzat nik damakiten bizitza ritmoan, ez daukatela denbora asko ere nire buruakin egoteko eta pentsatzeko, ez? Eta niri horrek aberastu nau pila bat, ez? Nire burua, eta pixkat meditazio pixkat egitetela, eta gero ja beste irrifar batekin baita iritsi nahi zela etxea, ez? Hola, nire burua ezagututa eta aurkituta. La part bona de viatjar en bicicleta és que et mous. Que et mous i vas coneixent llocs que no hi ha altra forma de conèixer-ho, perquè si vas caminant vas massa lent i no et dona temps. Si vas amb cotxe, vas massa ràpid i no et dona temps. Si vas amb tren o amb qualsevol altra mitjà d'això, tampoc dones temps. Llavors és com que et dona l'opció de conèixer més de prop els llocs i descobrir-los. I et dona temps de pensar. No sé si és el que estàveu dient ara també. Que et dona temps de pensar, reflexionar, perquè vas fent. Moltes vegades, sobretot quan fas viatges així, tampoc vas a una exigència física que et faci cortocircuits al cervell, llavors et dona temps d'anar reflexionant, d'anar parlant, i es van sortint coses molt maques amb aquests viatges. Gipuzkoa, Bizkaia, Araba, Nafarroa, Zuberoa eta Lapurdiko paisaiak, errepideak eta mendiko bideak zeharkatuz. Historiak eta hausnarketak partekatuz. Jende ugari eta ohitura ezberdinak ikusi ditugu. Bertatik bertara bizi izan ditugu. Bizikletak ematen duen beste zea bada, gure inguruaren pertzepzio geografiko oso garbia, beti esaten genuen. Bizikletaz egin daiteken zati batean, pasa ginen Iratitik edo Pirineotik,
kostara, urrengo gunean arraunean ari ginen kostan, eta mendiak ikusten genituen atzean, eta esaten genuen, atzo bertan ari ginen Irati pasatzen, hemen itsasoa imagina ezin daiteken leku batean, naiz eta hortik gero egurrak eta ateratzen ziren barkuak eta egiteko, baina ze espazio txikian gu kapaz gara bizikleta gainean pasatzeko menditik, basotik, itsasora adibidez, ez? Oso ekosistema, paisaia eta kultura desberdinak oso gertu dauzkagu Euskal Herrian. Nik hori askotan esaten dut, gure bizikleta neurria Euskal Herri txiki honetan da, jodezagun 100 kilometro egun batean. 100 kilometron zatoz, Añanatik, Iratitik itsasora. Eta niri burura etortzen zait, garai hartan Añana eta Iratiko zenbat jendek otezekien beak egitezun lana itsasorako zala, jakin gabe itsasoa zer den. Bidaiaren helburuetako bat izan da, agian garrantzitsuena, itsasora begira dagoen herriaren bizimoduaren inguruan hausnartzea. Itsasoak sekulako garrantzia izan du beti gurean, Euskal Herrian. Asko dira arrazoiak, asko dira harreman hori azalerazten duten adibideak. Bidaia honetan ikasi dugu, barnearen eta kostaldearen arteko lotura, uste genuena baino askoz sakonagoa dela. D'aquestes rutes és xulo també les relacions que es fan entre l'equip, saps? Perquè al final jo vaig arribar aquí que no coneixia cap de vosaltres, que vaig arribar dient on m'estic posant i res, jo vaig estar 4 dies i vulguis o no es van conformant vincles amb la gent, el fet d'anar tantes hores tant amb la bicicleta com després, com l'estar les 24 hores amb la gent, vas com creant vincles i això és xulo. Bezperan, elkar ezagutu ginen, hor getaian helatu batekin eta kafe bat hartu genuen elkarrekin, eta bezpera uran, bageneken, urrengo egunean, oso modu intensiboki haituko ginela, 9 bat egun azkenan izan zidela ez, eta esaten nuna ez, oso ordu intensoak dira. Eta kirola tartean, hausnarketa tartean, eta modu batean ezagutzeko aukera emate dizu, hola bidaiatzeak. Eta bereziki baita ere, netzako erosotasunetik ateratzea, ez? Bakoitza ditugu gure gizarremanak, goizetik gauera mugitzen gea espazio batean, eta de repente oso jende desberdinakin, oso, ez, bizitza egoera desberdinetik daukan jendearekin elkartzea eta konpartitzea, netzako oso aberasgarria da, ez? Segurazko bidaia luzatu ezkero, zailtasuna gehitu ezkero, elkarbizitza gehiago landuko genuen. Txan nahi dut, egunerokoa ziurtatuta ez daukazunean bestearekiko, ez dut esango menpekotasuna, baina bestearen beharra handiagoa da. Egunero jateko eta dutxa dakazunean da noa iritsiko zean eta bide bazterrean pintxatu. Ez dezu asko, ez duzu muturrera asko emango elkarbizitza hori ez. Talde izateak ez du esan nahi leku guztietara elkarrekin bezala, baizik eta zu jakin, leheno Garbiñek esan du bezala askotan bakarrik zure buruarekin, baina badakizu taldea hor dagoela. Eta netzako hori izan da, espedizioetan, netzako oso gasi importante bat. Niretzat polita izan zen ikustea, ze desberdinak garen eta nola moldatzen garen terreno desberdinetan, ez? Ni ohituta nago beti bizikletan ibiltzen, orduan niretzat zen bidaia eroso bat, ez? Bizikletan niretzat astean 2-3 egunetan egiten dudan jarduera bat da.
Eta gero ikusi nuen, adibidez, Garbiñe mendian asko ibiltzen da, bizikletarekin ez zegoen ohituta, baina nola hasi zen ohitura hartzen eta nola hasi zen kontrolatzen gero eta gehiago bizikleta. Eta nik serio esaten nion, berak igual bromatan ulertuko zuen, baina benetan, ikusten zitzaiola, hartzen zuela habilidadea jaisten eta igotzeko moduan, eta hori polita da ikustea, adaptatzeko gaitasun hori. Gero giza harremanetan baita ere, zeinekin egitezun gehiago, hori baita ere bilakara bat egoten da. Eta ni uste, baldintza zakarra daudenean, eta bereziki etapa bat izan genuen, kaskabarra eta hotzakin ni horztet, hor taldea nabarmen sentitzen da, danak hotzez ginen, lagun batek beste bidai batean esaten zutzuk ez ezura bidea egiten baizik eta bidaiak zu egiten zaitu ez. Eta harremanetan hor baita ere, bana nabarmen aldatzen dihoazte. Gu ez ginen kirola egitea jun, gu ginen bidai bat eta historia baten atzetik. Eta niretzat bizikleta bera ez da helburua. Bizikleta bera da aitzakian noa baitea juteko eta ibilbide bat egiteko. Eta horren inguruan noski taldean baldin bada hobeto eta gustoko lagunekin zer esanik ez. Iruditzen zait gomendagarria hori bizikleta zale diren guztiak jarri alforja pare bat eta ez bueltatu etxera dutxatzera, segi. Biharko izan da dela gaurkoaren jarraipena, eta ez etxea etorri, dutxatu, masajea zatu, katea bizikleta eman da, biharkoa. Beste irtera bat bizikleta. Uztet, segida ematea ona dela. Segida ematea, itxasoan baliz bezala, ez da gauza bera 3 urtetan nabigatzea edo 100 egun bateko eskursio egitea. Piskat taldea azken osatu kirol ikuspegitikan, baizik eta piskat, bakoitza bere mundutikan eta esperientzatikan egin zetzakeen ekarpena kontuen izan da baizik, baina ni bai erronka txikia kirolarekin izan nun, eta handarren gurpila ez nun askatu nahi, halako bordu batzutan, eta sentzazioi, kirol sentzazioi, ez du eta ezintzea gozatu nun. Ni hor baitere sakrifizio puntuei asko eskertu nun. Naiz eta, Alforjatan gauza pisutxuena jarri genizkizun goizean, eta bidaia honetan, munduari bizikletaren ikuspegitik begiratzeko moduari gaineratu diogu itsasoaren ikuspegia bera ere. Ez da berdina itsasotik lurrera begiratzea. Ez da berdina ikusten dena. Eta sentitzen dena. Eta paseatzera joaten zarenean, itsasoak zer ematen dizu, nola sumatzen duzu? Alde batetik, eskuineko belagian alako soinu etengabe bat da. Behar bada, amaren txabelean entzuten nuen soinuaren errepika, hori. Gero alako bake bat emaiten daut, pentsatzea zilegitzen dautana, pentsatzerat ere maiten dauena, eta gero ibiltzeko erritmoa ere. Funtsean dena emaiten daut itsasoak. Neri bidai honetan gustatu zaidan beste gauza bat izan da, itsasun ibiltzeko aukera izatea, ez? Hau da, azkeneko lotura ematen zion. Hasieran getxon beleron ibili ginenean,
Bueno, netzako poliki izan zen, irtera itxaso barezeon, bueno, nik itxaso gustukoa dut eta asko gozatu nun, eta gehiago arraunen ibili ginenean. Niri arrauna izugarri gustatzen zait. Dalako pixkat txirrinda bezala, ez? Arraunak emate dizu itxasoan, txirrindak lurrean ematen dizun gauza bera, ez? Lurrak, aldapak eta portuak jartzen dizkizu, baina itxasoak ere, haizeak, korrenteak, egoera asko tragestu daitezke itxasoan. Eta niretzako izan zen, historia borobiltzea. Itxasoan sentitu nintzen nire elementutik kanpo erabat, eta esperientzia polita da, bere neurri txiki umil horretan, ze hor nik ikusten nuen, ze hauskorrak eta ze ahulak izan gaitezken gizakiok, ez? Nik itxasoan, arraunean, seguru nintzen, zuek inguruan zeundetelako, zu hor zeundelako, baina nik esaten nuen, ni hemen gelituko banintz bakarrik guretan, nire bizitza desagertuko litzateke minutu gutxiren buruan, ez? Oso hauskorrak era, eta horrek balio zidan benetako dimentsio emateko, gizakiak nola izan diren gai, ozeanoak zeharkatzeko egur puska batzuen gainean, ez? Nik uste, momentu hortan bai konektatzen dezula bereziki Elkanoren birarekin, ez? Zuk esan dezuna, azkenean nola zien kapazak, ez? Hain material o hain elementu gutxiekin, ozeanoa zeharkatzeko, ez? Elkanok egin zuen lorpena bere garaian da Euskal Herriko testuinguru teknologikoaren islada, ezta? Euskal Herrian itsasontzi asko eraiki dira, itsasgizon oso onak izan dira, eta guk argi daukaguna da hori hola izan bazan, izan zala Euskal Herria berosotasunean herri itsastarra izan zalako, ezta? Kostaldean ontziak eraiki iten zian, baina Aritza, Burnia, meategiak, Burnio olak, hoiedanak barnekaldean aurkitzen dira, ezta? Itxasoan muitzeko modu bat, edo uretan muitzeko modu bat, 3 modu esango nukenik, daudela bata da korrenteak eramate zaituenean, bestea haizeak bultzatzen zaituenean, eta bestea arraunari eragiten diozunean. Gu probatu genituen haizezkoa, probatu genuen arraunean, 3ko ontzian, eta gero probatu genuen patatxako, handian, ez? Eta, 3koa neurri txiki bazan, garai bateko egurrezko ontzi batean, hemengo Euskal Herrian Albaolaz gain beste proiektu asko interesantea daudelako, garai bateko ondarea berreskuratzeko, eta geho patatxan berriz, beste 14-15 lagun geneuzkan hemen zai, ez? Clar, ara sortim al mar, jo no soc molt de mar, però quan els dies que vam anar amb el veler o quan vau anar vosaltres amb els rems, clar, ara estem amb uns barcos i amb unes tecnologies que no tenen res a veure amb com era abans. Llavors, clar, quan estàs allà, el primer que et ve al cap és i això abans, vull dir, no sé, quan vam fer la volta al món, clar, l'aventura que devia ser el dir, anem amb uns quants trossos de fusta posats aquí i ens anem a fer la volta al món. I nosaltres vam sortir a Gate Show amb el veler i jo ja estava així agafada d'això dient, sisplau, tornem, que això es mou molt. Garbine Mendizabal, Tolosako Garapen Agentziako zuzendaria. Anemiren Miralles, irakasle eta 11 abenturatako protagonista. Josu Iztueta, Nairobitarrak proiektuaren sortzailea besteak beste. Jon Irurzun, Elkano Fundazioaren zuzendaria. Naila Journet, kirolaria eta fisioterapeuta kataluniarra. Eta Ander Izagirre, idazle eta kazetari donostiarra, dira Euskal Herri barneko mundubira proiektuaren protagonista nagusiak. Niri, bidai honek erakutsi dit, edo gelditzen naiz, helburu zehatz bat eukita, urrutia joan gabe eta modu simple batez, txirrindaz,
nola hori hain simple ematen duen horrek, nola bilateko daiteke erronka, abentura eta ni horrekin gelditzen naiz. Potser el que amb el territori, a l'haver descobert un territori nou que no coneixia i que és com que t'obre la porta a dir, vale, has vist això, però és que després d'això hi ha tot l'altre. I amb res, amb pocs quilòmetres, però sí, jo potser és amb el que em quedo més. Niri bidai honek erakutsi dit, gure lurralde txiki honetan, zenbat eta zenbat historia dauden, gainera sekulako abenturak izan direnak, gaur egun ere bizirik daudenak, eta alde ilunak eta alde argiak dituzten abenturak, gizakion historia horrelakoa delako, baina pixka bat atzamarrakin pixkatola egin ezkero, pasa genezake bizitza osoa hemengo historia jasotzen eta kontatzen. Erronka gainditzea azkenean izan dela niretzako oso aberasgarria. Ama izan da beste mundu batetik etorrita eta irakatsi dit garbine ni naizena, pertsona bezala, berriro berreskuratzea eta esatea, nik nahi duten erronka gainditu itzazket, beti baldintza batzutin, eta helburua jarrita, ez? Ez gara urruti joan, ez ditugu egun asko pasa, baina uste besteontzat hau izaliteke gu bizi dugu hau, baina besteontzat izalitekela Euskal Herriko menu degustazion txiki bat. Ni erakutsi dit, ze beharrezkoa den bidai bat egin aurretik pixkati lehen aipatuko intentzioi lantzea. Ze modu ezberdinen egitezu bidaia, ez? Eta oso berazgarria intentzio jakin batekin bidaiatzea. Niri bidai honek suposatu dit konfirmazio bat, eta da zergatik gustatzen zaidan beste bidaiatzea. Abuztuaren 31an abiatu ziren, eta 9 egunez 720 kilometro egin zituzten bizikleta gainean. Itsasoan, arraunean, mahaiaren bueltan, esperientzia eta harreman estua lantzeari ez diote mugarik jarri. Getarian hasitako abenturari, Getarian eman zioten amaiera. Helburuak beteta, Euskal Herri barneko mundu bira baino, norbere barneko bira eginda.